Balantzea nik uste dut pasa garela motiboki behintzat optimismo batetik eszeptizismo punto batea, ez? Yo creo que se ha cumplido el sueño de décadas de la inmensa mayoría de los vascos, ¿no? Urteetako ametsa bete da azkenik Luis Rodríguez Aizpiolearen ustez, etaren jarduera armatua eginda eta ezker abertzalea erakundeetan dago violentzia gaitzesten. El fin de la violencia ha dado paso a la legalización de la izquierda abertzale y por tanto a una normalización de las relaciones políticas a nivel Pako Letamendiaren ustez, indarkeriaren amaierak ezker abertzalearen legeztatzea ekarri du eta tenkatuta zeuden gizarte harremanak baretu ditu. Etak jarduera armatua eten eta 3 urtera, analistek uste dute ondorioak garrantzitsuak izan direla eta bake prozesuak ez duela atzera bueltarik. Ematen du gripatuta dagoela alde batetikan, baina aurrea dijoa, ez? Frustrazio batzuk izan dira, momentuk patetikoa ere izan dira, baina uste dut irtenbide onera aldatuko garela. Egiteko asko dagoela diote. Juanjo Alvarezek eta Ruiz Aizpioleak etaren desagerpena ezinbestekoa dela uste dute. Eta garbi uki behar duela ezin dela mutatu eta organismo zibil bat bezala izan, presoekin lan pila bat egin behar da, lortzeko bere reinserzioa soziala noski. Erabaki judizialak ere egokitu behar direla deritzote. Me parece que Arnaldo Oteiza en la cárcel parece un despropósito total. Aurrera begira, Pako Letamendiak uste du urrengo urteetako hauteskunde emaitzek aldaketak ekarriko dituztela eta bake prozesurako onuragarria izan daitekeela hori. Por supuesto, la postura del PP es muy cerrada y la izquierda abertzale que piensa que la justicia transicional es necesaria. Espetxe politika aldatu beharra dagoela dio eta presoen gizarteratzea erraztu.